nik badakit, mila gauzetan ibiltzen direla, eta beraz, denbora hartzea, etorri, eskerrak, benetan. Eta orduan, hasiera emango diogu, atzoko kantu berarekin. Gu badugu itxaropen, gu badugu bake, jaunari dago salbatzen, jauna gure alde. Biderik ez, argirik ez, nora joa, ni naiz bide, ni naiz argi, postu niga. Gu badugu itxaropen, gu badugu bake, jaunari dago salbatzen, jauna gure alde. Edarki Mikel nahi dezunean, hasi. Oso ondo arratsalde on danoi, eta aurrena neri eskertu dit Felixek zuen izenean, baina nik ere eskertu ze aitzakia izatea beti Urola alde honta etortzeko, niretzako poza da, ez da inongo esfortzuoik, baizik eta poza, eta bat izpat, azkoiti eta azpeiti herri bezala diodan maitasunagatik, ni Loiolakuen naiz, eta txiki-txikitatik bai askoiti aldea eta bai azpeiti aldea. Beire, hasitako mutil bat izan naiz, eta horregatik, Saninazion itzalpean, niretzako poza handia da, zuekin gaur, momentutxo hau elkar banatzea etortzie. 3 ordu laurden, neko itzaldile izangoa, ez den nahi gehiago luzau, eta baita ere, komentau niretzako poza handile dela atzo gotzaiek hemen berak hasiera ematie, itzaldi hauei berak idatzi duen idazkitik abiatuta. Ze horrek laguntzen digu, ondoren gatozen hoi, bai Luziari, Biler eta bai neri, olako marko bat jartzie. Bueno, Felixek gonbidatu gintu nien, ona etortzea, bakoitzai bere gaia eman zion. Eta gaurko nere gaia oso titulo sugerentie dauke. Itxaropenak ez du huts egiten. La esperanza no defrauda. Itzaldi hau prestatzerakoen lehenengo gauza nere burura etorri zitzaidana da, gaur egun gaurko gizarte baten aurrean, gaur bizidegun egoeraren aurrean, aldarrikapen hau egitea besterik gabe ez dala erraza. Pentsatu dezagun ondo zer esaten aigean. Itxaropenak ez du inoiz huts egiten. Datozkigun berri guztiekin, politika mailan, geopolitika mailan, ekonomia mailan, gizarte mailan, dagoen lan munduan dagoen inestabilidadearekin, familiaren krisiarekin, espiritualtasunaren beheradakarekin, guzti hori kontutan izan da, posible alda itxaropen sendo bat aldarrikatzea. Posible alda gaur norbaitek esatea badela itxaropen bat, inoiz huts egiten ez duena. Beraz, lehengo galdera egin beharko gendukena eta honekin hasi nahiko nuke sarrera honen ondoren. Zer da itxaropena? Zer da? Askotan hitz egiten dugu, baina zer da itxaropena? Eta horretarako hiztegira jo dut. Espainiako Akademia
hizkuntza akademiara jo dut, ia zer dioen definizionen inguruan. Eta hauxe esaten du, itxaropena desiratzen duguna posible gisa agertzen zaigun gogo egoera da. Erderaz esango dut, hobeto ulertzeko baita ere laguntzen badu. La esperanza es el estado de ánimo en el cual se nos presenta como posible lo que deseamos. Neri atentzioa deitu didan aurrenengo gauza da, zerrekin identifikatzen duen hizkuntza aldetik, akademiak itxaropena. Gogo egoera batekin. Hau da, itxaropena erderaz esaten dana, con un estado de ánimo. Claro, niri honek galdera bat sortzen dit. Itxaropena gogo egoera bat baldin bada besterik gabe? Si la esperanza es simplemente un estado de ánimo, con su fundamento obvio, como posible lo que deseamos, porque hay cosas que son posibles, las deseamos y las alcanzamos. Pero si esto es así, ¿quién se atrevería a decir que la esperanza nunca defrauda? La experiencia de la vida nos dice lo contrario. Nor ausartuko litzateke esaten benetan itxaropena sentipen batekin bakarrik identifikatzen baldin badegu, ez duela hutsik egiten. Denok gera kontziente, berandugo edo lehenago, badirela gauza asko, persona asko, egoera asko, gure espektatiben desberdin gertatzen zaizkigunak. Hau horrela izango balitz, sentipen utz bat itxaropena, neri irudi bat datorkit, txalupa bat, itxasoaren erdian. Eta itxasoaren erdian, egun ederrak eta lasaiak daude, baita ere ekaitzak, haizeak eta zaparradak. Itxaropena sentipen bat balitz, gure bizitza itxasoan noraezean dabilen txalupa baten antzekoa izango litzateke, egunean eguneko olatuak jorik, norabidea aldatuz, noradi joan, jakin gabe, dijoan txalupa bat. Olatuak agertzen eta desagertzen diren bezala, sentipenak agertzen eta desagertzen dira gure bizitzan. Itxaropena ezin du inola ez izan sentipen bat bakarrik. Zerbait sendoagoa behar dugu. Horregatik kristauontzako itxaropena ez da sentipen huts bat. Sentipenak joan eta etorri, etorri eta joan egiten dira. Kristauok zerbait itxarotea baino gehiago, norbaiten gandik itxaroten dugu. Los cristianos, más que hablar de esperamos algo en la vida, proclamamos que esperamos de alguien en la vida. Y hay un salto grande. Ese alguien nunca defrauda. Ese alguien nunca falla. Los sentimientos van y vienen, pero Dios nunca se va de tu vida. Jainkoa inoiz ez du alde egingo zure bizitzatik, zure ondotik. Ez izan beldurrik, ni zuekin egongo naiz azkenera arte. Horregatik kristau itxaropenak ez du engainatzen, ez du huts egiten. Bai baitaki ez gaituela inork ere aldenduko inoiz jainkoaren maitasunetik. Horra zergaitik ez duen itxaropenak etxitzen zailtasunen aurrean.
sinismenean oinarritzen delako eta maitasunez janaritzen. Eta horrela ematen digu bizitzan aurrera egin ahal izatea. Adi, sinismenean oinarritzen da eta maitasunez janaritzen. Neri honek horrelako parentesi txiki bat ingo da, baina ate bat irekitzen dit. Fedea askotan ahultzen zaigu, baina begira ze bide ederra topa dezakegun. Fedea ahultzen, iluntzen denean zure bizitzan, badaukazu beste bide eder bat itxaropenan sakontzeko. Janaritu zaitez maitasunez. Eta nola janaritzen gera maitasunez? Besteak maitatuz, zerbitzatuz, beharrik handiena duenaren ondoan egonaz. Ni ilunlandian nago, baina nere ahuldadetik besteen gana ematen naizen enean, nere ilunaldia argi bihurtzeko aukera paregabea daukat maitasunaren bidetik. Hau da kristauok aldarrikatzen dugun bidea, maitasunaren bidea, fedetik eta maitasunetik elikatzen den itxaropena. Sarrera hau egin ondoren bigarrengo punturan ijoa. Zeintzuk dira kristau itxaropenaren oinarrizko gakoak? Atzo, Fernando gure gotzainak bere gutunaren aurkezpena egin zuen. Ez nijoa hango gakoak esplikatzera edo elkarbanatzera, badakit berak atzo oso ondo egingo zuela, baina bere gutunean oinarrituta Frantzisko Aita Santuaren bulari begira ere jarriaz, aurten jubile urtea degulako, gutunaretatik 3 gako nagusi atera nahiko nituzke gaurko hitzaldian. Itxaropena nola sendotu dezakegun, bide bat elkarbanatu dezagun. 3 puntu. Aurrena, kristau itxaropenaren oinarrizko gako garrantzitsuena hausen da. Kristau itxaropena maitasun esperientzian oinarritzen dela. Frantzisko Aita Santuak honela idazten du bere idazkian, jubileo urtearen hasieran. Maitasunetik sortzen da itxaropena, eta Jesus gurutziltzatuaren bihotz zulatuari darion maitasunean oinarritzen da. Kristau itxaropenak badaki ez gaituela inork ere aldenduko inoiz maitasun honetatik. Hoixen da benetako itxaropenaren oinarrian dagoen gakorik garrantzitsuena. Eta hemen egin nahiko nuke pausotxo bat. Askotan gizakia gizaki denetik zorionaren bila diardu. Ni orain dela 8-10 urtetik hasita evangelizazioko bikaritzan egon naiz 8 urtetan eta horren barruan ikastetxeak eta ikastetxeen barruan noizean behin gazteen bisitan ibiltzen nintzen, ez da, ekintza desberdinak edo topaketak eginez eta abar. Eta bazen galdera bat gustatzen zitzaidana egitea eta elkarbanatzea gazteekin. Eta hausen da egiten nuen galdera. Nork nahi du zoriontsu izan? Cuando tenía algunos encuentros con jóvenes, cuando estaba al frente de la evangelización y los colegios, me gustaba lanzar una pregunta que pudiera provocar algo en el interior del joven o de los jóvenes. ¿Quién quiere ser feliz? Y automáticamente todos antes de los 5 segundos levantaban la mano. Denak, segituan. Eta gero zetorren bigarrengo galdera. Eta zer da zoriontasuna? Edo zerk egiten zaitu benetan zoriontsu? Edo nork esan dezake benetan
zoriontsu dela. Eta hor gauza oso kuriosoa gertatzen zen, isilune handi bat denbora luze batean. Galdera da, zergaitik automatikoki ateratzen zaigu zoriontsu nahi degula izan, baina bidea galdetzerakoan ez zaigu automatikoki erantzuna ateratzen. Zoriontasunareko bidea konplexua delako. Eta hoien artean, zoriontasunaren bidea bilatzen, aurkitzen eta aukeratzen, batzuetan ez degulako asmatzen. Denok nahi dugu izan zoriontsu, baina bidea ez dugu asmatzen askotan. Horregatik, galdetzen nienean, noiz esan dezakezu zuk edo norbaitek benetan zoriontzun dela. Eta erantzuna, aipatzen ari garen puntu honekin dauka zerikusi zuzena. Benetan maitatua, sentitzen eta jakiten den pertsona, izango da benetan zoriontsu. Horregatik, hain gutun ezaguna San Pablok idatzia gogoratzen dugu, izan ditzazkezu munduko aberastasun denak, izan ditzazkezu munduko jakinduria denak, maitasunik ez baldin badezu, ez zara inoiz ezer izango. Dena soberan izango dezu, maitasunik gabe ezerrez. Zer gertatzen zaigu, benetako maitasun hau aurkitzea, bilatzea, aukeratzea, hor askotan huts egiten degula. Jaunak hausen ulertarazi nahi digu, benetan maite gaituela. Eta hemen Aita Santuaren hitz bat ekarri nahiko nuke gogora. Erderaz izango dut, euskeraren itzulpen esaktoa ez dakidalako nola izango dan. Baina Latinoamerikan, Argentinan hemen ez da hain ezaguna, baina han asko erabiltzen duten hitz bat. Francisco Aita Santuak esaten du, dice el Papa Francisco, Dios primerea. Yo cuando escuché la primera vez esta frase no me daba cuenta de lo que significaba, pero luego he ido descubriendo, y es una gran verdad, Dios primerea. ¿Qué quiere decir esto? Zer esan nahi du. Zuk jauna maitatu baino askoz lehenagotik, jaunak maite zaituela. Zuk jauna ezagutu baino askoz lehenagotik, jaunak ezagutzen zaituela. Zuk jaunari begira jarri baino askoz aurreragotik, jaunak begiratzen zaituela. Zuk jainkoari entzuten jarri aurretik, askoz lehenagotik, jaunak entzun zaituela. Jauna denean aurrena. Dios primerea. Begira ze ideia zoragarria. Jainkoak zuk pausotxo bat eman aurretik, askoz lehenago, jainkoa maitatuz, entzunaz eta zuri begira dago. Horregatik, hausen da benetako maitasuna. Ez guk jainkoari izan diogun maitasuna, berak guri izan diguna baizik. Eta guk ezagutu dugu, eta sinetsi jainkoak digun maitasuna. Hausen da benetako fede esperientzia. Sinistea, konturatzea, ez guk zenbat maite dugun jainkoa, baizik konturatzea berak gu zenbat maite izan gaituen eta gaituen. Lehenik, primerea. Beti jainkoa hasten dago maitatzen. Ez dago zain zure bizitza perfektua izateko. Jainkoa ez dago zu zer egingo dezun begira zain maitatzeko.
berak beti aurrena maitatuko zaitu. Haur txiki baten esenplua jarri dut azpeitin, ezta? Psikologia evolutiba edo hau ondo aztertzen da, gizakia gizaki denetik, jaiotzen denetik hiltzera, giza mailan ematen dugun ibilbidea. Eta hor badago denbora oso garrantzitsua, haurtzaroa. Eta haurtzaroan haurrak behar ikaragarri bat du. Maitasun esperientzia bizitzea. Maitasun esperientziarik ez duen haurra, zaila gertatzen zaio gizaki bezala hazten joatea. Ez du zanai gero etorkizunean falta izan zaiona ezin duenik osatu. Badaude beste bideak, jainkoak bere lana egiten du eta maitasunak, baina hasierako urtetan duen esperientziak markatzen du bere bizitza. Zer esan nahi du honek? Bakarrik maitasunetik hazten dela gizakia. Maitasun faltatik gizakiak ezin du bere osotasunera iritsi. Horregatik maitasunaren gaia ikutzen degunean, benetan gizakiaren egia, gizakiaren etorkizuna, gizakiaren errealitatea betean ari gara ikuitzen. Gure benetako egia. Horregatik, zenbat bider zaindu beharko genduken maitasuna bizitzan. Dakizuten bezala, gizarte sekularizatu baten gaude, eta askotan jainkoaz hitz egitean, ez da erraza elkar ulertzea, baina badago esperientzia bat, sinizduna izan edo ez izan, denok elkar banatzen deguna. Eta hori maitasunaren esperientzia da. Maitasunaz hitz egiten degunean, guztiok ulertzen gera, guztiok. Denok dakigu zenbat behar degun maitasuna, denok dakigu maitatuak izatea beharrezkoa degula, denok dakigu maitasunak zer suposatu duen eta suposatzen duen gure bizitzan, bikoteen harremanetan, senar-emazteen harremanetan, aita eta ama batek seme batengan duen maitasunak, seme edo alaba batek aitarengan, aiton amonekin degun maitasuna, lagun artean degun maitasuna. Hor bizi degunean, denok ederki ulertzen gera. Baina ara, maitasun hori jainkoa da. Bizi izan duzun maitasun altxor zoragarri hori, hor dago jainkoa. Horregatik lagun maiteok, fedeaz hitz egiterakoan, ez gerai gauza zail, abstraktu, iritsi ezin, ulertezin, edo gure bizitzatik urruti dagoen errealitate batez hitz egiten ari. Giza esperientzian, bete-betean, aurkitu dezakegun jainko esperientzian baizik. Jainkoa maitasuna delako. Dios es amor y no está lejos de la experiencia de amor que vivimos entre nosotros desde la experiencia humana. Ondo, maitasuna zaindu behar dugu. Eta hau da benetan bizitzan zaindu behar dugun alderdirik garrantzitsuena. Zenbat bider bizitza aurrera dikoala konturatu gera ez dakit, nahikoa gozatu, zaindu izan dudan nire maitasun, egiazko maitasunezko esperientziak, aita batena, ama batena, anai batena, arreba batena, eta bizitza azkarra da. Kontu izan dezagun, benetan garrantzitsua den hori bizitzan zaintzea, Jesukristoren maitasuna. Bigarrengo gakoa, kristau itxaropena konfidantzan oinarritzen da. Aita Santuaren idazkitik hausen hartu nahi izan dut. Maitasuna
Eta bigarrengo alderdia konfidantza. Zer da konfidantza? Berriro joan naiz definiziora, hiztegira, eta 5 alderdi aurkitu ditut konturatzeko konfidantzaren gaiak zelako garrantzia duen gure bizitzan. Aurrena esaten du, konfidantza da norbaitengan edo zerbaitengan duen itxaropen irmoa. La confianza es la esperanza firme que se tiene en alguien o en algo. Horregatik, itxaropena eta konfidantza guztiz lotuta daude. Galdera bat, elkarbanatu nahiko nuke. Norengan duzu konfidantza? Norengan duzu konfidantza? Galdera hau egiten dut, bigarrengo alderdia ikusteko konfidantzaren gaiak zer suposatzen duen gure bizitzan. Bigarrenak horrela dio, norbaitek bere baitan duen segurtasuna. Seguridad que alguien tiene en sí mismo. Por lo tanto, la cuestión de la confianza afecta directamente a la seguridad que uno tiene de sí mismo. Nere baitan dagoen segurtasuna, ba al dut nere buruarengan konfidantzarik? Ba al dut nere buruarengan konfidantzarik? Eta ezagutzen den nere burua, ahultasunak, beldurrak, zauriak, hori guztia Supermanik inorrez dago. Guztiak gera ahulak eta guztiak gera indartsuak. Baina ahultasun horrekin kontatuz izan aldezaket neure buruarengan konfidantza. Hirugarren alderdia konfidantzarena, ausardia, animoa, jarduteko kemena. Ánimo, aliento, vigor para obrar. Konfidantzarik ez duen persona, ausardia faltako zaio bizitzako goraberari aurre egiteko. Animoa zailtasunez biziko du bizitzan, eta jarduteko kemena zailtasunez izango du. Beraz, konfidantza izateak, ausardia, animoa eta jarduteko kemena izan dezake. Laugarren alderdia, harremanetan senidetasuna, familiaridad en el trato. Konfidantzarik ez baldin badut, norekin izango dut harreman aberatsa. Konfidantza faltak neuregan ixteera eramango nau. Harremanik izan gabe, ez naizelako fidatzen besteengan. Eta hau ere gertatu izan zaigu. Baten min egin digulako, edo zerbait gertatu zaidanean atzera. Konfidantza galdu. Senidetasunan atzera. Eta azkenik, konfidantzak segurtasuna ere esan nahi du. Bi hitzak lotuta bai daude. Konfidantza duen persona seguru sentitzen da. Konfidantzarik ez duena inseguridadez betetako pertsona da. Beraz, norengan duzu konfidantza? Eta galdera honen erantzunaren araberakoa izango da zure itxaropena? Zure buruarengan dezun segurtasuna? Ausardia, animoa eta jarduteko kemena? Senidetasuna zure harremanetan? Eta bizitzako segurtasuna? Horregatik, norengan duzu konfidantza? Santa Teresak hausen esaten zuen, konfidantzak gidagaitzake maitasunera, beste ezerrez. Esan dugu itxaropenaren oinarrian maitasuna dagoela,
baina nola irits naitezke maitasun horretara konfidantzarik espaldin badut. Konfidantza ezak gure bihotzean ate bat bezala da, eta maitasunari atea ixten dio. Konfidantza maitasunera garamatzan bidea eta atea izan daiteke. Horregatik maitasunera iristeko bidea konfidantza da. Beste eserrez. Eta askotan beldurrek estutzen gaituzte, giza segurtasuna nahi izateak, dena kontrolpean edukina izateak, konfidantza itxotzen du. Horrek guztiak itxaropena galtzera eramaten gaitu, itxo egiten bai gara. Eta orduan, agertzen da geure burua jaunaren eskuetan utzi beharra. Jauna gurekin dugun konfidantzak eraginik. Hau oso arrunta da gure bizitzan. Oso erreza da jainkoari izatea gauza guztiak ondo daudenean edo ondo dijoaztenean esatea zugan jartzen den nere uste osoa. Baina gauzak okertzen diranean, gauzak gure eskupetik, gure kontrolpetik galtzen diranean, esaten aldiogu jaunari, ilunaldian, gauzak ez dijoaz nik uste bezala, baina zugan jarraitzen dut konfidantza izaten? Begira, askotan bizitzan momentu bat iristen da, gauza guztiak eskuetatik ies egiten digutenak. Ez da erraza momentu hori bizitzea, ez da erraza. Baina erraza ez izateak ez du esan nahi aukera bat irekitzen denik zure bizitzan, zertarako. Oinarri guztiak ahultzen diranean, jaunari begira jartzeko eta esateko, dena balantzan dago, baina badakit zu etzerala balantzan jarriko nere bizitzan. Zuzera oinarri bakarra sendo zaudena nere ondoan. Horregatik beti jainkoa izango da azken euskarri hori, euskarri txikiak ies egiten dutenean, bere bizitzan, bere eskuetan jartzeko zure bizitza. Horregatik esan dezakegu itxaropenak ez duela inoiz huts egiten, zergaitik jainkoak ez duelako inoiz huts egingo zure bizitzan. Inoiz. Ejemplo batekin aberastu nahiko nuke hau. Etxegilearen parabola. Gure bizitza etxe bat bezala da, esaten du Jesusek. Etxe bat egiterakoan, arroka gainean eraiki dezakezu zure bizitza edo etxea, edo hondar gainean. Sinizduna izan edo ez izan, fededuna izan edo ez izan, zailtasunak berdin iristen dira. Haizea, euria, ekaitza. Batzuetan konfunditzen gera pentsatuaz, fededuna izan da haize gutxixiago iritsiko dala. Edo fededuna izan da ekaitzak ez direla iritsiko. Berdin iristen dira zailtasunak bizitzan, berandu edo lehenago iritsiko da. Zergaitia ez dakigu, misterio bada, baina sufrimendua poza bezain erreala da zure bizitzan. Eta hau onartzen eta hau barneratzen, integratzen jakin behar dugu. Hau jakinik, non dago beraz ezberdintasuna? Ezberdintasuna honetan datza. Non eraiki duzun zure bizitza? Arroka gainean edo arean? Oinarri sendo baten
edo oinarri ahul baten, maitasun esperientzia benetakoan edo beste esperientzia batzuetan. Jainkoa baldin bada oinarria, maitasun benetakoa baldin bada zure bizitzaren oinarria, iritsiko da ekaitza, iritsiko da haizea, iritsiko da euria, baina zure bizitza ez da eroriko. Maitasun benetakoak ez duelako huts egiten, jainkoak ez duelako huts egiten. Eta bigarrengo puntu hau honekin amaitu nahiko nuke, hirugarrenarekin amaitu aurretik. Sufrimenduzko historioren bat gerturatzen denean zure bizitzara, zailtasun bat datorrenean zure bizitzara, gurutzea agertzen denean zure bizitzan, ez ahaztu inoiz. Gertaera horrek azken aurreko hitza duela, es azkena. Cuando llegue el sufrimiento, la dificultad que llegará, nunca olvides una cosa, que esa realidad es la penúltima palabra, no la última. La última palabra la tiene Dios. Azken hitza jainkoak gorde du zuretzako. Sufrimendua, ilunaldia, zailtasuna, negarra, injustizia, violentzia, gorrotoa, iristen bada zure bizitzako atera, azken aurreko hitza da. Jainkoa gorde du beretzako azkenengo hitza zuretzat izan dadin. Maitasunezko hitza, justiziazkoa, egiazkoa, itxaropenezkoa. Azken aurreko hitza da, bizitza honetako gertakaria, azken hitza jainkoarena da. Eta amaitzeko, hirugarrengo alderdia, itxaropenarena, eta Frantzisko Aita Santuaren gutunean agertzen dena. Maitasuna, konfidantza, eta hirugarrena, pazientzia. Itxaropen hitza itxaroten jakitearen, jakinduriaren baitan dago. Hortik dator itxaron, itxaroten dakiena. Gaurko gizartearen aurrean ez da oso baliotsua hitz hau, pazientziaren hitza. Gaurko teknologia berriekin, WhatsApparekin, dena behar dugu orain eta azkar eta gertu. WhatsApp bat bidaltzen baldin badet, baina ja bidali dizut. Baina ja hor duzu eta ez diazu erantzun. Eta igual ez da pasa ordu bete. Azkar behar dugu dena. Natura, kreazioa ikusten baldin badegu, konturatuko gera dena prozesu bat dela. Hasi bat ere iten baldin badegu, ordu betera ez daukagu landarerik eta fruitua gutxiago. Dena prozesua da. Gizakia bera prozesua da. Eta gure bizitza prozesua da. Kulturalki zer ari zaigu gertatzen, pazientziaren edo itxaroten jakitearen bertutea galtzen ari baldin bagara. Persona bat modu batera egon daiteke momentu konkretu batean, baina aldatu daiteke. Denborarekin aldaitu daiteke. Ni bizitzen ari naizena, orain bizitzen ari naiz, baina aldatu daiteke. Fededunen elkartearen eta munduaren arteko elkarrizketaz mintzatu dira orain gutxi euskal gotzainak. Nola izan behar du Eliza eta gizartearen arteko elkarrizketa? Nola kokatu behar gera fededun bezala gaurko munduaren aurrean? Nola egin hori?
Eta bi aukera daude. Bat, erderaz esango dut, batalla kultural. Enfrentatu behar gera, gaurko gizartearen aurrean, gure proposamena irmo defendatuaz eta gure postura argi erakutsiaz. Eta horretarako konfrontazio baten egon behar baldin badet, hori da bidea. Batalla kultural. Eta beste bidea da euskal gotzainek gonbidatzen gaituztena. Gaurko gizartearen aurrean ez gaude hitz asko, sermoi asko egiteko momentuan. Baizik testigantza apal eta egiazkoa eskaintzeko gaurko munduaren aurrean. Ideia hau agertzen da gotzainen idazkian, Garizumako idazkian, eta horretarako ejemplo bat jartzen digute, Jesusena, Herodesen aurrera juten denean, Jesusek denetik entzun zuen, lapurra, gezurtia, traidorea, blasfematzen zuela, iruzurgilea. Pilatosek galderazko egin zizkion, zein izan zen Jesusen jarrera? Itxaron, isilik. Gu alderantziz gera, batematek zerbait esaten baldin badi gustatzen ez zaidana, segundu bat baino lehenago badu erantzun bortitzagoa. Jesusek isiltasuna esanguratsu egiten erakusten digu. Portaera honek, arraroa gertatzen bazaigu ere, funtsezko egia bat erakusten digu. Jesusen jainkoa giza bandoez harago doala. Erdiminetan intzirika dagoen kreazio guztiaren jainkoa da. Eguzkia aterarazi eta euria zuzenen naiz bidegabeen gainera bidaltzen duena, guztiontzako. Jesus horregatik fede honetan kritikoena da, onartzea, funtsezko arazoa ez direla besteak, norbera baizik. Errepikatzen dut, gotzainek gogoratzen diguten alderdi garrantzitsuat, askotan arazorik gehiena sortzen zaizkigu, beti arazoa besteengan dagoelako. Beti arazoa bestea da. Jesusen fede honek desberdin erakusten digu. Funtsezko arazoa ez direla besteak, norbera baizik. Maitatu etsaiak, Jesus. Ez barkatu behin 7 bider, Jesus. Izan bihotz zabala eta maitatu elkar nik maite izan zaituztedan bezala, Jesus. Ahoak esan bihotzari gainezka darionetik esaten du. Hau da, zure ahotik aterako da bihotzean dagoena. Bakea baldin badago, bakea agertuko da zure ahoan. Maitasuna baldin badago, maitasuna. Eskuzabaltasuna badezu bihotzean, eskuzabaltasuna agertuko da zure ahotik. Baina gorrotoa badezu bihotzean, gorrotoa izango da zure ahoan. Enbidia baldin bada bihotzean, enbidiazko hitzak izango dira zure espainetan. Amaitzera nijoa pasentziaren garrantzia honekin. Euskal gotzainek gogoratzen digute aurrenengo kristau elkarte haiek, orain dela 2000 urte jarrera bat izan zutena, ordungo gizarteari benetan pentsarazi ziona. Zergaitik dute jarrera hau? Zein izan zen jarrera hori?
Lehen fededun elkarteetako kideek ustelkeriaz beteriko mundu fedegabe baten erdian bizi arren, ondo zekiten zer ziren pazientzia, tolerantzia eta elkar ulertzea. Eramanpen hori etzen etsipen edo pasibotasun hutsa, jarrera bizikor bat baizik. Otzantasunez jokatzen duen eta giza historian erritmoak errespetatzen dituen jainkoa ulertzeko modua islatzen zuena. Persegituak ziren, asko hil zituzten kristauak, lehengo kristauak, bizitza oso zaila izan zuten. Askok ikusten zuten nola beren gurasoak hil zituzten, edo seme alabak, edo izugarriak pasa zituzten. Baina jarrera bat izan zuten bizitzako zailtasunen aurrean. Itxaroten jakitea, gaizki gaude, baina konfidantza dugu, itxoiten badakigu, gurekin jauna dagoelako. Pazientzia arraro hori, behatzaile pagano batzuek sumatzen zuten bezala, indar eraldatzaile bat izan zen, paradoxeki, kristautasuna lehen mendeetan, harrigarriro edatzen lagundu zuena. Pazientzia, itxoiten jakin, konfidantza dagoelako eta itxaropena. Hiru ordu laurden esan dut, eta 3 ordu laurden dia oantxe. Poema batekin bukatu nahiko nuke. Orain dela 2600 urte gutxi gora bera, idatzitako gauza bat da, eta ikaragarri gustatzen zait, ze baserri giroko hizkuntza da, eta 2600 urte ditun testu bat. Eta bat konturatzen dena, ez dela hainbeste aldatu gizakia. Habakuk profetaren idazki bat da, garai oso zailak bizi izan zituen. Askok utzi zuten fedearen bidea, eta berak bakardadearen esperientzia bizi izan zuen. Bakarrik sentitzen zen. Askok utzi zuten jainkoaren bidea. Eta berak bere buruari galdetu zion, eta nik zer? Eta nik zer? Eta hauxe idatzi zuen. Euskeraz eta erderaz esango dut. Pikondoak ez du pikurik. Ez da mahastiak ere fruiturik. Olibondoak huts egiten du. Soroek ustarik ez. Artegian ez dago ardirik. Ez da ikuluan abererik. Hala ere, alain nago ni jaunarekin, pozaren pozez salbatzaile dudan jainkoarekin. Aunque la higuera no eche brotes, ni haya fruto en las viñas, aunque falte el producto del olivo y los campos no produzcan alimento, aunque falten las ovejas del redil y no haya vacas en los establos, con todo yo me alegraré en el Señor, me regocijaré en el Dios de mi salvación. Lagun maiteok, fedea, itxaropena, konfidantza, pazientzia, dena doai bada, oparia. Bakardadea, fedearen bakardadeak edo elkarteen ahultasunak ez gaitzala inoiz zalantzan jartzera eraman,
jaso degun doainak, zaintzeak, elkarbanatzeak, bene-benetan merezi duela. Jesusi gaur jarraitzeak bene-benetan merezi duela. Jaso degun gauzik haundiena bere maitasuna delako. Hala izan dadila gure bizitzan. Eskerrik asko. Ederki, eskerrik asko zuri, Mikel. Gure garizun marako lagungarri izan da benetan. Gure kartel hortan jarri dugun bezala gure mundu kaotikoan, ez da, bihotza berritzeko eta itxaropenarean aurrera egiteko, ez da. Maitasuna, konfiantza, pazientzia, eta ateatze zaitola ba. Ardezagun beraz patxala mundu kaotiko hontan. Eskerrik asko. Eta zutik jarririk gure aita abestuko dugu, atzo bezala, gero kantatuko dugu gaur Andre Mariari gure oroimena, ez da, gizakundearen adierazpena, abestuko dugu eta gero Mikelen bedinkapenakin bukatuko dugu. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezena lurrean ere, emaiguzu gaur, egunotako ogia, barkatu gure zorra, guk ere gure zordu nahi, barkatzen diegu ezkero. Ez gaitzatzu utziten taldia erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. Aingeru baten Mariari, dio graziaz betea, hangoikoaren semeari, emango diozu sortzea, goizarraz eta eguerdita, ama goresten zaitugu, aingeruaren hitzak bera, guk ere zaten ditugu. Zure bedeinkapena. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. bedenka zaitzatela jangoiko algustidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, Amen. Amen. bizi pozik eta jaunaren pakean. Eskerra hangoikoari. Eta bihar arte.